Bueno, arratsalde on denori. Gaur zinegotzi batzuk falta dira, baina egon behar garenak ja bagaude, beraz nahi duzunean Begoña hasi egingo gera. Ah, bai, arrazoia duzu. Mila esker. Bueno, a ber, eske elektronika eta biok ez dira oso bateragarriak. A ber, lehenengo puntua, ondorengo akta onartzea 2018ko otsailaren 27ko ohiko osoko bilkurako akta. Aho batez, bale. Ados orduan. Bigarrena, Cristina Peláez Errazkin andreak zinegotzi kargua hartzea. Hementxe kargu hartu aurretik, dago legez, xedaturiko formula bat, eta nik irakurriko dizut, eta zuk erantzun dagokizuna. Zin egiten duzu edo hitz ematen zure kontzientzia eta ohoreagatik. Erregeari leial izanda, zinegotzien karguaren eginbeharrak zintzo betetzea eta konstituzioa gorde eta gordearaztea estatuaren, barkatu, oinarrizko legea den aldetik? Legeak hala behartuta zin egiten dut. Bueno, orduan zure kargua har dezakezu. Bueno, azkeneko osoko bilkuran agurtu genuen Maria Lasa eta gaur Cristina Peláezi ongi etorria ematen diogu. Seguraski elkarlanerako aukera handiak izango ditugu hemendik legealdia bukatu arte, beraz, Cristina ongi etorria gu danan partez. Hurrengo puntua, onartzea 2018ko aurrekontuetako diru laguntzen eranskinaren aldaketa. Bai, bueno, aldaketa honi dagokio diru laguntza izendun bat emateko. Jesus Artetxe hemen dago gaina gure artean daukagu. Jesus Artetxek bere bizitzaren zati handi bat zuzendu du proiektu solidarioetara, Palestinako egoerari arreta berezia eskainiz. Askotan, osoko bilkura honetan bertan, Palestinan gertatzen ari diren hainbet egoeran, berri eman digu, zuzenean berak bizitakoak eta ikusitako egoera ezberdinak, salaketa oilo modura eta solidaritatearen beharra mahai gaineratuz, nolabait gerraren ondorioz gertatzen diren hainbat egoera lazgarriren aurrean Tolosak ere bere alea jarri dezan. Aurreko urteko abenduan aurkeztu zuen Jesus Artetxek bere proiektua. Proiektuaren helburua da arazo ezberdinak dituzten emakumeei zuzendutako zentro sozial bat eraikitzea. Emakume asko alargunak dira, beste hainbat senarrak preso dituzte eta seme-alaben karga beraien gain daude, ez? Gainera, diskapazitatea duten edo desgaitasuna duten haurrei ere tratu duin bat emateko aukera aurreikusten dute zentro sozial horietan. Proiektua Jeninen kokatzen da, bertako Not to Forget Women Society elkartearekin elkarlanean, bertako lehendakaria den Fargarekin harreman zuzena du Jesus Artetxek. Dakizuten bezala Tolosako udaletxeak gobernuz kanpoko lankidetza araututa du ordenantza baten bidez, baina, oraingo honetan erabaki dugu zuzeneko diru laguntza izendun bat egitea arrazoi jakin batzuengatik. Batetik, elkartearen ibilbidea Tolosan, izan duena oso importantea dalako, Tolosarron elkartasun kultura indartzeko egiten duten, lan guztiagatik, bere inplikazioagatik eta baita ere herritarrak kausa solidarioetan inplikatzeko daukan, gaitasunagatik eta, bereziki laguntzaren urgentziaregatik. Memento honetan. Onartzen ari garen diru laguntza izendun honekin, Tolosako herriak Palestinako lurraldeari babesa adierazi nahi dio eta baita ere bide batez salatu egiten diren giza eskubide urraketa guztiak lurralde haretan. Ez dakit norbaitek zerbait esateko, bai? Bueno, arratsalde on. Bueno, batetik, lehenbizi Jesus Artetxeri eskertu, ez, eman digun aukera hau. Egia esan, abenduan, gizarte batzordera etorri zenean, hantxe izan genuen aukera ezagutzeko proiektua gertutik. Ze proiektua ez da hain zerotik hasiko den kontu bat, pausu batzuk eman dituen proiektua da, Olatzek ondo esan duen bezala, guk emakumeen etxea esango genukena da proiektua, orubea hor dago, etxean egitura hor dago, eta Jesus etorri zitzaigun, ez du leihoak eta ateak jarri behar ditugu. Eta guk hartu dugu horren konpromisoa, ea nola bideratzen dugun hau. Bo, pixka bat kostatu da, hilabete bat pasu pasa dira, baina nik uste dut, bueno, proiektua merezi duela, eta Tolosako udaleko ordezkariok eta herritarrok egon gaitezkela harro proiektu horren inguruan. Besteak beste, udaletxe honetan lehentasunezko den alor bat jorratuko duelako, gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna, eta bestetik gure gizartean ere oso beharrezkoa den berdintasuna horren laguntzeko, hori izateko ere balio lezakelako. Irrikitan gaude, ikusteko noiz bukatzen den proiektua, etxea noiz dago martxan eta noiz ikuste ditugun han argazki haietan ikusi genituen eta bide hartan ikusi genituen emakumeak bertan lanean eta bertan bere proiektuak aurrera ateratzen. Eta Olatzek egin duen bezala salatu, bide batez, imperialismo sionistaren erasoa Palestinako herriari, alor guztietan, bai ekonomikoa, bai giza eskubideen kontrako erasoak, eta beti izango garela elkartasunean Palestinako herriarekin, eta gu babesa izango dutela Palestinako herriaren duintasunen alde borroka egingo duten guztiek. Bai, bueno, Jesus Artetxe hemen dago eta danai ondo iruditzen bazaizue behintzat hitza emango genioke momentu honetan. Jesus, unas palabras. Sí, muchísimas gracias. Y sobre todo, si me he dirigido a vosotros, a la alcaldía, al Ayuntamiento de Tolosa, es porque precisamente tengo la confianza que puedo tener con este pueblo, ¿no? Y en concreto sé los compromisos que se adquieren de este pueblo sobre la solidaridad, no solamente sobre Palestina, sino a nivel internacional, como los saharauis entre ellos, ¿no? El proyecto este es un proyecto que surge precisamente, como estáis diciendo, por las necesidades de estas mujeres que os podéis sentir todas las mujeres muy orgullosas de que este género de mujeres merecen una gran atención. Yo estoy entre mujeres, allí estoy yo encantado porque veo cada día cómo se trabaja. Yo estoy allí, voy día 4 de abril vuelvo a los campos de refugiados y ya me esperan para ver si llevo alguna noticia buena. Entonces, daros las gracias, pero os voy a recordar solamente dos cosas. Este proyecto surge porque las mujeres estaban distribuidas en sus actividades por todo el territorio, por toda la zona del campo de refugiados. Vamos a decir que unas trabajan aquí, otras trabajan allí, y entonces, se veía la necesidad de agruparlas y hacer precisamente de un edificio donde se centrara todo el trabajo, tanto psicológico, estaban con sus mujeres, con sus maridos en las cárceles y, claro, económicamente se sienten muy agobiadas, en fin, todo esto. Entonces, todo esto, que, no, pues, en vez de estar una que llora aquí, la otra me llora, por decir de alguna manera, cuidado, y otra que llora aquí y otra que está ahí, juntarlas y hacer toda una agrupación que se fundó precisamente con el bombardeo del 2002, donde los israelíes bombardearon todo el campo de refugiados, todo. Hemos construido un teatro, un pequeño, que se llama Teatro de la Libertad, y vimos que la necesidad no solamente de que el campo de refugiados y su actividad cultural se centrara solamente en lo que es el campo, sino que ahora ya se están distribuyendo por toda Palestina. Eso es decir, los artistas están yendo ya a todo, a, bueno, pues a Nablus, Jenin, o sea, a Ramallah, Belén, a Jerusalén. Entonces esto ya está trabajando, pero ha surgido otro problema más, que han asesinado precisamente al director, al director de cultural, el director Marc Camis, lo asesinaron. Entonces hubo un tiempo vacío el campo, vacío el teatro, porque la actividad había mermado, claro. Entonces, a ver cómo empezábamos otra vez con darle otra vez un impulso para que estos chavales, ¿qué es lo que se pretendía, entre otras cosas, aparte del cultural? Separar de la violencia la violencia de los chavales contra la ocupación, porque efectivamente los chavales lo único que saben hacer es salir corriendo detrás de cualquier jeep y echar piedras. Entonces había que recuperarlos, no crear mártires, más mártires. Entonces lo que se hizo, pensar en reconstruir otra vez todo el campo, o sea, todo el teatro, y a partir de ahí ya otra vez estamos trabajando ahí, ¿no? Estamos ahí en ese tema. Son personas de lo más humildes que os podéis imaginar. Yo incluso he intentado sacar fotografías de familias que me decía, no, Jesús, esto no puedes publicarlo, esto Jesús no puedes enseñar, por aquello de, incluso pensando ya de ellas mismas, que aunque se prestaban a sacar la foto, pero visto el panorama, me decía, ¿podemos dar pena? ¿Tenemos que dar pena? ¿Qué pasa aquí? Entonces, ante eso, me guardé las fotos, y fotos, muchas de ellas que incluso presentaré las fotos, pero no serán publicadas, es decir, a los responsables políticos que estéis aquí, pero sin publicidad. Entonces, aparecía ahí unos números bastante escalofriantes. Entonces dije, se acabó. Vamos a seguir por el camino que tenemos que seguir. A ver si por lo menos podemos conseguir la financiación para ese proyecto, que de hecho ya está en marcha, de hecho ya está el inmueble ya creado, pero hemos sido los últimos en no aportar económicamente ni un duro. Es decir, que teníamos todo eso pensado y parecía que la cosa iba a salir, y entonces estábamos con los nervios ahí, y yo, de alguna forma incluso me retrasaba a no presentarme allí, a dar la cara para decir, oye, pues mira, todo este proyecto parece ser que se va retrasando, se va a retrasar. Se ha pedido una financiación, y estamos en ello, ¿no? Entonces ahora decía, bueno, pues a ver si por lo menos podemos conseguir para puertas. No digo ya puertas y ventanas, sino para puertas. Entonces, he venido aquí a daros las gracias en nombre de Not Forget, Not Forget Woman, de Jenin Camp, y nuestra asociación que se llama Al-Quds, que en árabe es Al-Quds, en castellano es Jerusalén. Al-Quds, Alkartea, Geaguk. Ahí, hoi bakarrik. Bueno, gracias, Jesús. Esperamos noticias tuyas en cuanto vuelvas de Palestina. Bai, orain proposamena bozkatu behar da, aldeko botoak. Proposamena aho batez onartu da. Hurrengo puntua da, laugarrena, itxitako ekitaldiko fakturak onartzea. Ez, hauek fakturak dira aurreko urtean egindako gastuak, osoko bilkuratik pasa behar dianak, likidazioa onartu gabe dagoelako. Bai. Aldeko botoak, aho batez onartu da. Da onartzea Tolosako udaleko lanpostu zerrenda aldatzea. Bai, kasu honetan, Iñaki Letamendia abuztuaren 27an jubilatzen zaigu, eta bera txistu irakaslea izan da, eta baita txistulari bandako zuzendaria ere. Bi lanaldi bereiztuak ziren eta proposatzen dana da lanpostu bakar batian bihurtzea, ezta? Eta horretarako lanpostuen zerrenda aldatu beharko litzateke eta hori da orain egitea proposatzen dena. Cristian, zerbait aipatzekorik? Zuek? Nuria, zuk zerbait esan? Iñakiri zuzenduta. Datorren abuztuan ez da jubilatzen bakarrik Tolosako udaleko txistulari bandako zuzendaria eta txistuko irakaslea, baizik eta Iñaki Letamendia jubilatzen da. Tolosan askok ezagutzen dugu, baina Tolosatik kanpo ere oso ezaguna. Gure aldetikan, eskerrak, egindako lanagatik, jarraitzeagatik gure tradizioak igandero Tolosako kaletan zehar jotzen ibiltzeagatik, Gure jaietan parte hartzeagatik, bere umore onagatik. Ez da erraza izango bere tokia betetzea, baina ziur gaude zurekin egon diran guztiek lagunduko dutela zuk utzitako bidea jarraitzen. Bueno, pixka bat aipatzearren Iñaki Letamendiak Tolosako udal txistulari guztiak Iruñako txistulariekin daukaten harreman hori urteetan iraundu du eta elikatu dute, eta errudun importantenetako bat Iñaki bera izan da. Aurten 50. aldiz joango da San Ferminetara jotzea. Beraz, bueno, ba, hemendik hori, eskerrak Iñakiri, izango ditugu aukerak berarekin egoteko eta omanaldietarako. Bueno, bozketa egingo dugu orduan. Aldeko botoak, aho batez. Ondoren datoz, bat, bi, hiru puntu hauen xedea berdina da, dira hiru espediente, tramitatu direla, animaliak eduki eta babesteko udal ordenantza urratzeagatik. Ordenantza honetan xedatutakoaren arabera eta bai etxeko aberen, edukia arautzen duen, legean xedatutakoaren arabera, urratze larriak ematen direnean, eskumena, bueno, zigorrak edo zehapenak jartzeko eskumena udal batza plenoari dagokio. Hala eta guztiz ere, guk idazkaritza honetatik behintzat hartuko dugun konpromisoa, zuen borondatea halaxe baldin bada, santzio hauek edo zehapen hauek beste organo baten esku, jartzeko, agian tokiko gobernu batzarraren esku egokiagoa dalako. Zer egingo duzue? Banan-banan bozkatu espediente bakoitza, dira, 2017 5 espedientea, 2018 bat eta 2018 4 espedientea. Hemen, dakizuenez, zigor espedienteak direnez, pertsonen datuak babestuta daude eta ezin dira aipatu. Orduan, zer nahi zue, banan-banan puntu bakoitza edo? Segurtasun legala baldin bada honek ez duela atzera bueltarik, esan nahi dut hiruak batera nik rekomendatzen dut igual, banan-banan, ez da ezer kostatzen eta, bueno, momentu batean, nei segurtasuna aipatzen baldin badiazu, hori esango dizut. Orduan, 2017 bosgarren espedienteari dagokion bozketa, aldeko botuak, aho batez onartua. 2018 bat, bueno, lehenengo espedienteari dagokion, erabakia, aldeko botuak, aho batez, eta 2018 laugarren espedienteari dagokion erabakia, aldeko botuak, aho batez, hirurak aho batez onartu dira. Hurrengo puntua, bederatzigarrena, dekretu hauen berri dekretu honen berri ematea, barkatu, bada bakarrik. 2018 472, kreditu gaikuntza, 2018ko lehenengo kreditu gaikuntza. Bai, kreditu gaikuntza hau dagokio gudari, kalean egin behar dugun obran inguruan tolargiri dagokion zatia. Bozketara pasako gea Begoña, ez? Ez da berri eman, bale. Bai, da berri ematea, bakarrik. Orduan, gero, 10. puntuan, alkatetzako dekretu hauek berri ematea. 2018ko otsailaren 1tik 28ra. Eta dekretu zenbakiak dira 2018, 274tik, 416ra. Eta da horien berri ematea baita ere. 11. puntua,. EH Bildu taldeak aurkezturiko mozioa, Asuncion Klinikaren auzia bideratzeko lan mahaia osatzea. Bai, bale. Ba, arratsalde on. A ber, Asuncion Klinikan auzia bideratzeko lan mahaia osatzea. Asuncion Klinika pribatuak ematen duen osasun zerbitzuak herriko eta eskualdeko erabiltzaile, eragile, alderdi politiko eta baita klinikako langileen sortzen duen kezkari irtenbide bat bilatzeko beharra nabarmen agertu zen martxoaren 12ko udal batza-aretoan egin zen osasungintzako batzar irekian. Kezka hori dela eta eragileak bileran eginiko proposamena kontuan hartuta, Asuncion Klinikaren egoeraz eta auziaz gogoeta egiteko mahai zabal bat antolatzea egokia izan daiteke. Izan ere, Tolosalderako defendatzen dugun osasun zerbitzu publiko doako eta kalitatezkoa bermatzea da batzarrean juntatu ziren guztien helburua. Guzti honengatik, mozio hau aurkeztu dugu udalbatzak osoko bilkuran onartu dezan. Eskualdeko udalak, gizarte eragileak, klinikako langileen ordezkari diren sindikatuak eta alderdi politikoak bilduko dituen lan mahaia eratzea. Tolosaldeko osasun zerbitzua aztertzeko eta arazoari konponbide bat adosteko. Bueno, arratsalde on guztioi. Nik xehetasun batzuk argitu nahi ditut. Nik esan nuen lan mahaia eratzea ondo ikusten nuela, baino soilik iritziak islatzeko eta osasun sailari transmititzeko, ez erabakitzeko edo kontsulta popular modukorik egiteko. Konponbideak, erabakiak hartzea edota adostea Eusko Jaurlaritzari dagokio, ez guri. Beraien konpetentzia da, ez gurea. Mila esker. Bai, bueno, berriz ni. Bueno, esan diazue erderaz, bueno, esto es la moción, bueno, aquí lo que venimos a decir en la moción es lo que se dijo en la reunión del día 12, ¿no? En aquel día, bueno, si Ibai hizo una pregunta, estamos aquí, bueno, llevamos años y últimamente, pues como vosotros los trabajadores, con los problemas que se están creando en la Asunción, pero de antes ya acarreábamos problemas y, bueno, vamos a juntarnos todos, vamos a montar una mesa y vamos a tirar para adelante. Bueno, en aquel momento, pues Íñigo de Podemos se apuntó, o sea, también echó el carro, Cristian también dijo que sí, aunque ahora parece que Xehetasunak, pero bueno, inorrek ez du esan zuk esan duzuna, inorrek ez du esan guk mozioa jartzeuna. Osea, hoixe da. Bueno, y entonces, pues bueno, pues la moción esa viene un poco a poner en marcha esa mesa, porque vemos que, bueno, seguimos hablando del problema. El otro día, pues vale, estuvo muy bien, pero es que llevamos 4 plenos hablando de los problemas y eso, entonces, pues no sé, vosotros también, en la rueda de prensa que habéis dado esta mañana, lleváis 3 meses de huelga, los trabajadores llevan 3 meses de huelga y, bueno, gainetiken, pues, decíais, ¿no? La reunión que habéis tenido en el gobierno vasco, pues no habéis notado que haya dado ni un fruto. Entonces, pues bueno, pues yo creo que tenemos que ir un paso más allá. Eskuduntza nola esaten erderaz? Competencia. Sabemos que el Ayuntamiento de Tolosa no tiene ninguna competencia, pero no nos podemos quedar en eso. Desde nuestro punto de vista, pues así como hace 30 años que muchas veces se habla de aquella manifestación en la cual se juntaron todos los alcaldes de Tolosaldea para reivindicar que la Asunción fuera la clínica de eso, pues bueno, pues creemos que si en aquel momento, gente de, o sea, todos los alcaldes serían de distinto color, esos 30 alcaldes, o sea que quiere decir que es el momento de unirnos todos y defender al pueblo de Tolosa, de Tolosaldea en este caso, juntarnos todos y luchar por tener una, pues eso, osasungintza, bueno, esto se me está haciendo un poco esto, pero bueno, al final, no, pues al final, no, no, o sea, al final ponernos, como quedó en aquella reunión, o sea, la reunión que se hizo el día 12, no, pues vamos a coger unos mínimos, nos sentamos y vamos con eso y vamos a donde haya que ir, que el caso este es ir al gobierno vasco. Pero bueno, yo creo que es el momento de ir todos de la mano y defender pues eso, pues una sanidad pública de calidad y gratuita. Ir todos de la mano y luchar por eso. Sabemos que no tenemos la competencia, pero es que no nos podemos quedar ahí. O sea, es que al final, aquí te estaba, bueno, o sea, vosotros estáis aquí, lleváis 3 meses en huelga, atrás les veo a los de Topa, que llevan años con reivindicaciones y eso, y no me vale que no tengamos la, no nos vale que no tengamos la competencia. Yo creo que ya tenemos que, estamos ante una situación grave y tenemos que ir más allá, y por eso pedimos que se monte esta mesa, y vayamos todos de la mano. Y al final, porque esto es el beneficiario de esto es Tolosa y Tolosaldea. Entonces, pues bueno, no entendemos de los usuarios de Tolosa y Tolosaldea, los usuarios de Tolosa y Tolosaldea, y por eso creemos que tenemos que ir todos de la mano y defender eso. Bai, bueno, martxoaren 12an egin zen hemen bilera irekia, egia da egun horretan bertan Podemoseko kideak proposamena egin zuela, oso gesto itxusia iruditu zitzaidan, ez baldin bazuten onartzen hartu altxa eta banoa, teatralizatuta iruditu zitzaiten pixkate bai, bide batez, esaten dizut baita ere hori. Bueno, baina, martxoaren 12an egin genuen, sí, luego digo en castellano, primero, así yo también me voy concentrando como Igor. Martxoaren 12an egindako bilkura horretan, iritzi ezberdinak azaldu ziren. Nik uste dut, bi talde oso bereiztuak, bata, Tolosaldeako ospitalea publikoa, behar duela izan urtetan aldarrikatzen duen taldearen aldarria, eta beste batetik langileen aldarrikapenak, ez? Aldarrikapen sindikalak. Herritar batek, baita ere jarduera lizentziaren inguruan aritu zan, eta zerbitzuaren kalitatea beste, pare bat, herritarrak baita ere, ez? Bueno, zerbitzua nolakoa izan behar duen, doakoa, publikoa eta kalitatezkoa, beste eskualdetako ospitaletan dagoeneko parekoa, hortan ez daukagu inork zalantzarik, hortan bat gatoz danak. Kasu honetan eta zerbitzuari, dagokionez baita ere aipatu zan, profesionalen medikuen gabezia, nola, egoera hori, Asuntzion klinikan gertatzen zan, baino baita ere orokorra, gertatzen ari den beste hainbat ospitaletan. Osoko bilkura honetan gauden alderdiek, ordezkapena dute baita ere, eskumena, duen organoan, Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean. Langileak ere, bertaratu ziran, batzordera, bere aldarria eta kezkak bertan aurkezteko. Nik neuk, osasun sailburuarekin, klinikako zuzendaritzarekin bilerak egiten ditugu eta jarduten, gara oraindikan ere dauden konflikto horiek konponbidean jartzeko bidean, eta uste dut bidea hori dela. Adibide gisa, mahaia osatu behar baldin bada, han osatu beharreko, mahai bat izango litzatekeela kasuan. Adibide gisa, hezkuntza sisteman irakaskuntzaren kalitatea aztertzeko eta irtenbideak adosteko eskumena duenak antolatu ditu horrelako foroak, Euskal Eskolaren Kontseilua edo Ebaluaziorako institutua eta abar, eta abar, ez. Bestalde, eta osasun sailak eskumena duenak esparru honetan legez antolatu du baita ere, ESIko taldea, bertan, mahai horretan, parte hartzen dugu, ordezkari alkateak, baita ere profesionalak elkartzen ditu zuen, mahai horretan sartzen ez dituzuenak, ez? Eta, zerbitzua bertan, positiboki baloratu izan da, kanpoan utziz, publiko eta pribatuen osagarritasunaren eredu horrek, baliagarria dan zerbitzu publikoak emateko garaian, Hori horrela ikusita, guk ere, pentsatzen dugu mahai hori osatzekotan han organo eskudun tokian osatu beharko litzatekeela. Eta horregatik ezezkoa botatuko diogu mozioari. Beno, a ber, Ez, lehenengo erderaz esan behar dut. Baina, ber, ateratzen zaiten. Comentaba que el 12 de marzo hicimos la reunión abierta, como yo misma os propuse en uno de los plenos, en este mismo pleno. Yo creo que en esa reunión se presentaron opiniones diferentes, reivindicaciones diferentes. Por una parte, dos diferencias claras es el movimiento o la asociación que pide la publificación Del hospital, no sé si exactamente a la Asunción, pero sí de que Tolosaldea tenga un hospital público igual que las demás comarcas del territorio y que no se dé el servicio público a través de una concertación como es la situación actual. Y otra, las reivindicaciones sindicales de los trabajadores, ¿no? Yo creo que, por un poco resumir lo que yo presencié en aquella reunión, también hubo un tolosarra que habló de la licencia de actividad de la clínica y preguntó cuál era su situación, y también incluso hubo un par de personas que hablaron de la calidad del servicio de la clínica incluso, ¿no? De lo que sí estamos todos de acuerdo es que tiene que ser el servicio sanitario que tiene que ofrecer el servicio de sanidad tiene que ser gratuito, público y de calidad, regido por los mismos parámetros que se rigen los demás hospitales públicos de las comarcas de toda Guipúzcoa. También se comentó el déficit de profesionales médicos, que es un tema que ocurre también en los hospitales de otras comarcas, quizás sea más acusado en nuestra clínica. Todos los partidos que estamos, que tenemos representación en este ayuntamiento, tenemos también representación en la Comisión de Sanidad del Parlamento Vasco, que es donde tendría que, en todo caso, conformarse esa mesa de negociación. Y a eso es a lo que nos remitimos. Por eso, no vamos a aceptar la moción. ¿Mm? Ez, Olatz, bai, Eusko Jaurlaritzan noski badola mahai bat, osasungintzan ingurun eta hoi, baina guk, hala ere proposatzen duguna da Tolosan da Tolosaldean mahai bat antolatzea. Eta gero mahai horrekin joango gea joan behar dan tokia. Hoi da proposamena, ez bakoitzak hitz egin zala bere partiduekin hitz egiteko, eske nik uste Tolosa eta Tolosaldean daukagun arazoa, oso, ja, gainez, oso bertakoa dala. Eta pixkat ikusiarazi behar dugu, eta nik uste dut, hemen badaude, ez dakit Cristianekin, hitz egin beharko genuke Cristianekin, ze nik uste dut, beste gauz bat, sin más, hitz egin beharko genuke. Baina, Podemosek eta, ez dakit, sindikatuk eta topak eta nik uste dut arazorik ere litzekela mahai hortan. Arazoa igual ikusten dut, pixka zuengan ikusten dut, eta nik uste dut mahai honek, ez da, hain, ez, zuk esan duzun bezala, ados baldin bagaude, publikoa, doakoa eta kalitatezko osasungintza da nahi baldin badu, nik uste dut horrekin eseri gintezkela eta hortiken abiatu eta hitz egin behar danakin. Zuk esaten zunen guk proposatutako mahaien ez daudela profesionalak, langileen representazioa nik uste dut dala gehien ezagutzen duenak. Ni azkeneko bileratan hemen, azkeneko 3-4 pleno, gehi lehengon, hoi da, zan pixkat hemen, hitz egite genuen, hemen hitz egite zan, batetik datu batzuk atatzen ziren Eusko Jaurlaritzanak eta beste dena langilenak, eta nik, Olatz, errespetu guztiekin Eusko Jaurlaritzan zenbakikin da estadistikai, nik langilei siniste gehiago. Hor egunerokotasun hortan, azkenen beraiek eta onartu behar da, nik uste dut denai arazok bestela, arazok daudela iriste zaiun bezala, nik uste dut zuei gobernu non da guri baino gehiago iritsiko zaizue. Orduan, nik uste dut, guk segitzen du pentsatzen mahai horren beharra. Ahora, castellano. No, decía, bueno, pues nosotros que seguimos, aún oyendo las razones de que dice Olatz, de que en el gobierno vasco existe una mesa, como una comisión de sanidad en la cual están representados todos los partidos. Yo creo que el tema de Tolosaldea ya se está creando, es una cosa muy particular, somos los únicos que no, el único, ¿no? El único valle o comarca que no tenemos un hospital, ¿no? Público, y entonces, pues no sé, yo creo que esa mesa la tenemos que montar, aquí, luego tenemos que ir a hacer presión a Vitoria, o lo que acordemos en esa mesa, pero yo creo que se tiene que montar aquí, porque el problema lo tenemos aquí. Y cuando se refería a Olatz, que bueno, pues en la mesa que nosotros planteamos no hay profesionales, decimos que los profesionales son los trabajadores de la Asunción. Que un poco hablando de esto, pues eso de las estadísticas que hemos estado en los últimos plenos, más el otro día, el día 12, hablando un poco de la problemática que se da pues en la clínica de la Asunción, pues aparte de todas estas estadísticas de que oímos y que no sé qué, y bueno, y que alguien, ¿no?, bien dijo que los números como las estadísticas, ¿no?, ¿para qué se hacen? Y claro, oyéndoos a vosotros y oyendo también a Topa con el seguimiento que está haciendo durante años, yo os creo a vosotros, o sea, de las estadísticas, eso O sea, no tengo ninguna duda. Nosotros os creemos a vosotros. Por tanto, creemos muy importante el crear esta mesa. Y si estamos, vamos, me lo he apuntado, castellano, me he apuntado que si estamos todos de acuerdo en que la sanidad tiene que ser pública, gratuita y de calidad, no veo ningún problema para poner esa mesa en marcha. Eskerrik asko. Bai, ados gaude zerbitzua publikoa, doakoa eta kalitatezkoa izan behar duela, eta hori horrela izatea Asuntzio Klinikan ahalbideratzen duena da Eusko Jaurlaritza egiten duen kontzertazioaren bidez. Bestela izango genuke klinika pribatu bat, punto. Ez litzatekeena izango behintzat doakoa. Doakoa jakinda, gure sistemaren barruan daola eta euskal sistemak antolaketa barruan antolatuta dagoen bezala. Aipatu dut baita ere publiko-pribatuaren osagarritasuna, eta hori guk mahai gainean jartzen dugu, Lo que pasa que osagarritasun hori ondo egin behar da, hori ere horrela da, ez? Baina guk hortan ez dugu publikoaren alde egiten baldin badegu ere, osagarritasunean ere sinisten dugu, Hori da agian aldea, izan liteke. Langilek esan dudanean, ESIko langiletaz ari nintzen, baita ere, profesionalak beraiek direlako, eta profesionalen hitza guri, harreman normalean ESIko mahaian bitartez iristen zaigulako, alkateei, alderdi ezberdinetako alkateei, eta beti baloratu izan du da ondo, Horregatik aipatu dut. Eta errespetu guztiekin baita ere nik, Igor, Eusko Jaurlaritzaren datuak ez baldin badituzu sinisten, nekez ulertuko gera mahai baten inguruan zuk eta nik. Lo que comentaba es que la sanidad tiene que ser pública, gratuita y de calidad, y lo que he venido diciendo muchísimas veces, que la manera que tiene el Gobierno vasco de dar y de ofrecer a todos los ciudadanos de Tolosaldea, esa sanidad pública, gratuita y de calidad es a través de la concertación a la clínica de la Asunción, porque si no tendríamos una clínica privada y no una clínica que pueda dar ese servicio. Bueno, Ez, arazoa baldin bada, ESI ez daula gu planteatutako mailan, ESI jartze dugu. Osea, hombre, errez, osea, zuk, a ber, baina hoi, mahai baten ingurun, gauza horietaz, mahai baten ingurun hitz egitea. Zuei iruditzen baldin bazaizue, ESI mahai hortan egon behar duela, ba, mahai hortan erabakikoa. Beste bat, txiki bat. Esan duzu, ba, ez, ba, nik Eusko Jaurlaritza, osea, bai, Eusko Jaurlaritzak ematen dituen zenbakik eta ez dituztela sinisten. Bueno, a ber, nik esan dizut, hemen izan deu festa bat, zenbakitaz, eta ze esateuen bertako langileek, eta nik esate dizut, nik langileena sinistetela. Osea, a ber, ta zuke bai. Zergatik, bestela, osea, zuk azkenean ez sinistezu, hemen langileek etortzea, eta etortzea, eta zuri kalen gelditzizunak, arazo dauzkena Asuntzionen, eta zu sinistu diozu, eta nik bai. Besterik ez. Sí, no, decía que si el problema de no hacer la mesa es que no esté el ESI, pues metamos al... Oh, sí, ah, bueno, claro, en castellano eso sí, claro, vale. Bueno, pues si el problema sería ese, metemos a OSI, pero bueno, de una mesa empieza a trabajar así, se monta una mesa y luego se habla de con quién más se puede contar para esa mesa y eso lo arreglaríamos fácil. No, y bueno, luego que, no, pues ahí, que yo he puesto en, que no me creo los números de Osakidetza, bueno, A ver, yo estaba hablando de estadísticas y me estoy hablando de en cuanto a las cosas que hemos oído aquí en los últimos 2 meses, antes también, desde Topa, porque llevan años con esto, pero bueno, que yo, ante las estadísticas o los trabajadores o Topa, con todo lo que ponen encima de la mesa, yo os creo a vosotros. Y no podemos decir que no tenemos o sea, que no hay problemas. La problemática no es que sea, o sea, bueno, me voy a meter en un belén ahora, pero es que no creo que, o sea, el rollo, nosotros estamos a favor de lo público y siempre hemos defendido lo público, pero en este momento no estamos hablando de eso. El problema no vemos que sea directa, o sea, porque sea concertado. Pero el problema es, pues, una mala concertación y una mala gestión y un montón de cosas. O sea, si no, no estaríamos hablando de esto seguramente. Pero nosotros, por ideología, como dices tú, defenderíamos lo público y tú, ¿no? Y vosotros diríais que, bueno, que vosotros también defendéis lo público, pero si tienes el concertado, pues eso, pero es que no estamos hablando de eso, estamos hablando de que el hospital que tenemos, pues no da la calidad. Claro, porque cumple que es público y que es gratuito, pero no da calidad. Y da problemas, porque estamos viendo. Y entre ellos, pues aquí estamos con los trabajadores que llevan 3 meses de huelga. O sea, algo hay. O sea, no se puede decir que da calidad y que no hay problema. Bueno, vale. Uste dut egiten dian baieztapenakin kontu pixkat ere eduki behar dela. Igor, kontu pixkat baita ere. Zerbait badagoela esan liteke, langileen egonezin bat badagoela eta errebindikazio sindikalak badaudela eta horrek eragin dezakela zerbitzuan esan liteke agian. Zerbait badagoela, mamu bat bezala utziaz, baieztapen borobilak egitea zerbitzua txarra dala gaur egunean, ez nitzake ausartuko, uste dut ez dela egia. Uste dut ez dela egia. Uste dut, Eta baieztapen horiekin, kontu handia eduki behar da, iruditzen zait, gehien bat ordezkari publikoak geran heinean. Nere proposamena da mahai hori dagokion lekuan osatu behar dela, ez da besterik. Eta ez dakit gauza asko esan dituzu, hortan utziko dut nik. Bozketara pasako gea, Begoña. Ondoren. Bueno, mozioaren aldeko botoak. Bueno, ez dut ikusi, osea, sentitzen dut, baino ez dut ikusi. Aldeko botoak? Vale. Aurkako botoak? Vale, mozioa ez da onartu. Bueno, orain mahai gainean dago beste mozio bat, gai zerrendan ez dago sartuta, beraz, lehendabizi, bueno, kasu honetan, tramitatu behar den edo eman behar den prozedura da, lehendabizi gehiengo absolutuz, erabaki beharko litzateke mozioa gai zerrendan sartzea eta tratatzea, eta hori baiezkoa izango balitz, ja bigarren pauso gisa, ja mozioa aztertuko litzateke. Bueno, zer nahi duzute, ja zuzenean bozkatu premiatasuna. Ez, esan nahi dutena da, baliteke baita ere premiatasuna argudiatzea, horregatik, isildu naiz. Bueno, orduan bozkatuko duzue premiatasuna zuzenean. Aldeko botoak? Aurkako botoak? Abstentzioak? Orduan, gehiengo absolutuz onartu da mozioa aztertzea eta bozkatzea. Abizenak ondo esaten ditut. Mozioa Kataluniaren egoeraren aurrean. Tolosako udalak bere kezka eta erabateko argudioa adierazten ditu Carles Puigdemonen atxiloketa, Jordi Turull, Carme Forcadell, Raül Romeva, Josep Rull eta Dolors Bassa kartzelatzeko agindua dela eta auzitegi gorenak martxoaren 23an ostirala emanak biak. Salbuespenezko bi neurri horiek gehitu behar zaizkio Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Sánchez eta Jordi Cuixart lehendik jasaten ari diren kartzelatze prebentiboari, eta hori ere zentsuratzen dugu oinarrizko printzipio demokratikoak urratzen dituelako. 2. Tolosako udalak salatzen ditu herritarrek aukeratutako hautetsien kartzelatzeak, behin eta berriz gertatu direnak izan ere beren eskubide politikoak ukatzen ari zaizkie, Nazio Batuetako Giza Eskubideen Batzordeak agerian utzi duen bezala Jordi Sánchezen kasuan. Era berean, bere egiten du sekulako kezkarekin gainera, Amnistia Internazionalek jarduketa judizial hauei buruz egin duen balorazio kritikoa gehiegizkoak baitira leporatutako karguak, neurriz kanpokoak baitira baldintzarik gabeko kartzelatze prebentiboak eta ohiz kanpokoa baita epaitzeko modua. 3. Tolosako udalak bere babesa eta elkartasuna adierazten die atxilotu eta kartzelatuei, beren familiei, beren erakunde politikoei eta sozialei eta Kataluniako gizarte osoari eta berehala askatzeko exijitzen du. 4. Tolosako udalak adierazten du erabakitzeko eskubidea aplikatzea eta Kataluniako herritarrek erabakitakoa errespetatzea dela egoerari konponbidea emateko bide bakarra eta salatu egiten du Espainiako gobernuak konponbide demokratiko horri bidea itxi izana. 5. Tolosako udalak erabaki honen berri emango die Espainiako eta Alemaniako gobernuei. Cristian. Bueno, sozialistak independentzi judiziala errespetatzen dugu eta justiziaren erabakiak onartzen ditugu. Guk negoziaketa eta elkarrizketa bereskuratzea eskatzen dugu eta hori lortzeko, lana egiten jarraituko dugu. Hemendik P S C-ko alderdikideei elkartasun osoa adierazi nahi diet, ze bere herriko etxe batzuk, pintaketak eta abar jasotu izan dituzte. Mila esker. Dudarik ez dago EH Bilduk mozio hau babestuko duela. Gauza asko esan litezke Katalunian dagoen egoerari buruz, analisi asko eta analisi kontrajarriak izan litezke zergatik iritsi garen egoera honetara. Baina garbi dagoen gauza bakarra, eta ez dut nik esaten, ez dugu guk esaten, Amnesty Internationalek esaten du, Nazio Batuen erakundeak ere neurri batean edo ez zuzenean esaten du, estatu mailako lehen mailako ehun juristek esaten dute, momentu honetan Katalunia prozesua judizializatzen ari den bezala, legea hausten ari dela eta prebarikazioan ere erortzeko zorian dagoela. Esaten denean, independentzia judiziala, eske benetan Cristian Barregurea sartzen zait. Barne ministroak eragertzen duenean, hurrengo egunean, Urliak ezingo duela lehendakari gai izan, eta biramunean epaileak Urliak lehendakari gai izatea ebazten duenean, sekulako oesteko pelikula asmatuta. Hau da, herritar bat baketsu baten eta ekintza demokratiko bat errebelio odoltsu bihurtuz eta bere argudiotan, Tejerok emandako estatu kolpearekin parekatuta. Ze hori letzen daz, beak egin duen azkeneko autoan. Momentu honetan Espainian arriskuan demokrazia dago, sistema demokratikoa dago, eta Montesquieu bere hilobetik aterako balitz, zur eta lur geldituko litzake botere banaketa zertan dagoen ikusita estatu horretan. Eta hori ulertzen ez duen demokrata, bere hilobia egiten ari da. Ze lehenengo katalanak izango dira, gero auskalo nor, baina demokrata ustezko horrengana ere iritsiko dira. Eta nik hortan, eta egia esan behar badizut, Espainiako ezkerrak defraudatzen ari gaitu. Ez du ikusten, arazoa ez dela Katalunia, Katalunia sintoma bat da. Arazoa beste bat da, Espainiako eliteen demokrazia eza edo sasi demokrazia. Nola ulertzen duten estatu honek funtzionatu behar duela eta nola ulertzen duten demokrazia funtzionatu behar duela. Eta funtzionatzen horretan ez dago independentzia judizialik, dago transmisio uhal bat. Hortaz bat egiten dugu mozioarekin, eta gaina mozio honek eta egoera honek ni pertsonalki ikutzen nau. Ze nik Oriol Junquerasen postu hartu nuen Europako Parlamentuan. Nik Raul Romeva hemen aldamenean eserita izaten nuen, talde bileratan. Proiektu asko egin genituen elkarrekin. Eta biak ezagutzen ditut ondo. Besteak ez ditut pertsonalki ezagutzen gehienak, bi horiek oso ondo ezagutzen ditut. Gizon zentzuzko, baketsu eta demokrata sakonak. Bere herriaren onena nahi duena. Eta momentu honetan kartzela daude delitu faltsu batzugatik akusatuta. Eta hori, zein demokratak ez du onartzerik. Eta benetan ikusten ari gara kontrakoa da. Alegia, Nolabait, batzuk ari dira babesten egoera hori. Akzioz edo omisioz. Baina babesten ari dira momentu hontan Espainian gertatzen ari den inboluzio demokratikoa. Gabon, barkatu daukat ahotsa pixka bat. A ber, egun Katalunian gertatzen ari den ikaragarria da, sinesgaitza esateraino demokratikoa izan daitekeen edozein estatutan. Ez da zilegi herritarrak lege eskuan duelarik aukeratu dituen ordezkariak preso egitea. Euren ideien defentsa modu baketsuan egite hutsagatik. Ordezkari horiek kartzelatzeaz gainera, esan beharra dago haien aldeko bozka eman dutenen askatasuna ere gatibu dela orain. Politikak jada ez dirudi ideiak elkartu eta adosteko balio duen ariketa. Aitzitik, bigarren mailara pasatu da ideia hori eta ondorioz botere banaketa gaizki ulertzen duen estatu batekin egiten dugu topo. Are gehiago, politikaren judizializazioa egiten duen estatua da eta bertako epaileak dira gure legezko ordezkariak menpe hartu eta mugatzen dituztenak. Izan ere, legea euren nahiera darabil estatuak. Atxiloketa hauek ez dute gatazkaren egungo egoera arintzen, ez eta laguntzen ere. Kartzelak ez ditu ez arimak, ez pentsamentuak, ez ideiak isiltzen. Amaitzeko, adierazi nahi dugu bat egiten dugula Kataluniako herriarekin haren legezko aspirazioaren bidean eta gure errespetua eta elkartasuna helarazi nahi diogu herri borondatea modu baketsuan defendatzeagatik nolabaiteko mehatxua sufritzen duen orori. Eta bukatzeko argi dugu gu Kataluniarekin, gu Euskadirekin. Bueno, mozioaren bozketari ekingo diogu orduan aldeko botuak, aurkako botoak, mozioa onartu da. Azkeneko puntua, galderak eta eskaerak. Gerturatu, bale. Bueno, arratsalde on. Bi hilabete bete ditugu greban, bueno, Tolosaldea Buseko langile gea. 2 hilabete bete ditugu greban, eta gainera gure lankide Alaitz kaleratua izan da. Alaitz Hiribuseko langilea, o gidaria barkatu, udal honen plegupean dagoen langile bat. Emakume kaleratu bat. Greba egin duelako kaleratua izan da, argi daukagu. Ulertezina da, orain dela 2 hilabete pliegoak betetzen ez zirela kontziente izan da, enpresa behartu ez izana pliego horiek betetzea. Ulertezina da, gaur egun bi pertsonen artean hiribusa egiten jarraitzea eta ez esatea. Ulertezina da, hau guztia jakinda, Alaitz kaleratua izateak inongo mugimendurik, inongo hitzik, inongo haserrerik probokatu ez izanak. Behintzat udaletxe hontan, zeren kalean beste gauza bat izan da zorionez. Martxoak 16an, udaletxe aurrean kontzentrazio bat egin genuen Amarauzko auzotarrekin. Kontzentrazio horretan, Tolosako biztanleak Alaitzi babesa emanez 290 sinadura aurkeztu genituen. 990, barkatu. Martxoak 22an, ehundaka pertsonak manifestazio egin genuen Tolosako alkateari konponbide bat eskatuz. Denbora aurrera doa, enpresa ez da gurekin eseri egin, eta administrazio publikoak beste alde batera begira daude, bai Tolosako udala, bai Gipuzkoako Foru Aldundia. Tolosako udalak du erantzukizun zuzena Tolosaldea Bus pliegoak betearazteko, baina ikusten dugunez, bosta jola zaizue. 990 sinadura gutxi al dira Tolosako alkatean neurriak hartzen hasteko. Manifestazioak egiten jarraitu behar dugu, ez ezazue inolako zalantzarik izan, egingo ditugu. Gure borroka kalean jarraituko dugu eta gure salaketak ere ardura zuzena dutenentzat bideratuko ditugu. Enpresa noski, Tolosako alkatea eta Foru Aldundiko Marisol Garmendia zarete gure ustez erantzukizuna dezuten aldeak. Eskerrik asko. Bai, arratsalde on. Bueno, ia ez nator bat esan dezun ezerrekin, era batea esateko, Esan duzu pliegoak ez direla betetzen, hori ez da egia, gauza bat da greba egoera baten egotea eta baldintza batzun rebindikazioak egotea, Seguru aski zilegiak dianak, Baina plegua betetzen ez dala esatea, hori ez da egia, hori ez da horrela, Ez degula ezer esan, egon gera zuekin, egon gea enpresarekin, egon gea foru aldundiarekin, 990 herritarren sinadurak asko dira, ez dira bakarrik tolosarrak, eskualdekoak dira, gure urbanoa jende askok erabiltzen dulako baita ere bailarakoak, baino bada zerbait, egon naiz Amaratzeko bizilagunakin, eta neri tokatzen zaidan lan hori egiten ari gara. Tolosako udala, Tolosako herritar bezala, egoera honen sufritzailea gea, era batean esateko. Porque ez daukagu zerbitzurik. Sufritzailea gea. Guk ez dugu probokatu egoera hau, Eta soluzio bat bilatzeko mugimenduak egiten ari gera. Eta, ez dakit nik berriz zuekin egoteko prest nago, baina zuek egiten duzuen irakurketarekin ez nator bat, uste dut ez diola egiari erantzuten, Ba. Bai ez, esaten nuen, plegoa ez da betetzen, bi gidari terdi bikin segitzen dute. Eta hori, esan nahi dut, greba egoeran edo ez, hori urtetan egon dan anomalia bat izan da, eta horregatik esaten genuen, plegoa alde hortatik. Bueno, ez dakit, igual hitz emango diot hitza Begoñari, pleguak oso ondo ezagutzen ditulako, baina ez da horrela zuek esaten duzun moduan, Gaizki ulertu bat egongo da seguraski, Emango diot hitza Begoñari, bai? Nik bakarrikan argitzeko, bakarrikan, nik ez da nere gustukoa hor sartzea holako eztabaidatan, baino, plegu zaharrak, esango dugu, plegu zaharrek ez zuten ezer xedatzen ez langile kopuruei buruz, ez subrogazioei buruz, ez ezer ez. Dia 2005eko plegu batzuk, eta egia esateko, ez dute ezer xedatzen. Egoera horren aurrean, eta ikusirik ze gabeziak zeuden, plegu berriak egin ditugu. Plegu berriak egin ditugu eta kontratazio berri bat, kontratazio prozeso berri bat martxan jarri dugu plegu berri batzuekin. Ze gertatzen da? Kontratazio prozesua luzea da, Onartu zan, joan den hilean, eta ez, hile honen hasieran, bai, martxoaren hasieran. Eta gertatzen dena da, eta plegu hortan, bai, eta kontratazio espediente hortan, bai, xedatzen da, adibidez, zerbitzua betetzeko beharrezkoak direla gutxienez 2,59 langile. Xedatzen da baita ere, langile subrogazioari dagokionez aplikagarria izango dala indarrean dagoen lan hitzarmena eta baita ere langileen estatutuaren 44. artikulua. Xedatzen da baita ere, kontratazio berri bat egin beharko balitz, eta plantillan baldin badago, emakumeen aldetikan 40%tik behera, langile berriak emakumea izan behar duela. Eta bai, indarrean dagoen lan hitzarmen sektoriala errespetatu behar dala. Gauza guzti horiek agertzen direz, administrazio prozedurak luzeak dira, gainera kasu honetan kontratazioari dagokion iragarkia Europako boletinean argitaratu behar izan da, eta bakarrikan informazio gisa eman nahi dizuet hori dana sartu dala prozedura hontan, plegu hauetan, zeren plegu zaharretan ez zan ezer arautzen, Ni besterik ez, Bai,. Zuk Olatz, lehenengo bileran emandako datu da, eh? Gu horrekin, igual, fallo. Izango da, erreferentzia egiten nion plegu berriari, lantzen ari ginen plegu berri horri. Bueno, bestela kontu izan, momentu hontan, 2000 ordu sartzen dituztela urtean zerbitzua bi pertsonan arten egiteko. Osea, hori ere behar bada ez dago ondo, eh? Igual ez zuen jarriko bere garaien, baino 2000 ordu egiten dituzte urtean, zerbitzua astelehenetik larunbatea martxan egoteko. Osea, que, orduan, hoi egia da, 2000 ordu. Osea, nahi dut ordu extra sartu. Juntatuko gea berriz eta errepasatuko ditugu pliegoak. Ez, bi langile terdiena zuk esan zenigun, hemen Iñaki eta Cristianekin egin genuen bileran, horregatik. Bai, dana genden, plegu berriari erreferentzia eginez. Eh? Bueno, vale. Gu ez dugu hola ulertu, baina, bueno. Olatz. Olatz. Bueno, gatazka honetan EH Bildu garbi dago konponbidea bilatu dela, izan gara lehengoan egon zen manifestazioan, bultzatu dugu sinadura bilketa, ulertzen duelako udalak bere esku dagoen guztien bar duela. Ez dugu ukatzen udala ez denik ari, ze badakigu ari dela. Baina, bueno, egin behar duela bere indarra eta guztia ez hemen bakarrik, baita diputazioan ere, eta hemen badaude diputazioan horren ardura duten, alderdikoen kideak mahai hontan, eta nik uste dut horiek ere egin beharko luketela indar hori. Ez dana gizalegezkoa, da Gipuzkoako diputazioak enpresa baten barruko, nola esango nuke, gatazka bat dela argudiatuta, zerbitzu publiko bat denean, eta enpresa hori zerbitzu publiko bat denean, arazoa gainetik kendu nahi izatea, ez da gizalegezkoa jendeakin ez biltzea, eta momentu honetan iruditzen zaigu Gipuzkoako Foru Aldundia ez da gizalegez jokatzen ari. Ez duelako ez da bereekin bildu ere egin nahi. Eta nik uste dut hori salatzeko dela, eta udalak baduela hortik nondik heldua. Baldin eta nahi benetan konfliktoa eta gatazka bideratzen hasi nahi badugu. Eta beste kontu bada, eta ulertzen dut igual, enpresak badituela bere arrazoiak izan ditzake, nik ez dakit konpartitzen zitudan, ez ditudan konpartitzen, ez ditudalako ezagutzen ez esegitzeko, baina ez da gizalegezkoa ez da enpresa ez esegitzea langileekin, bueno, fede onean oinarrituta, gatazka honi irtenbide bat emateko asmoarekin. Ze bi hilabete pasata, eta kontutan hartutan, momentu hontan Tolosan zerbitzuen ehuneko 30 egiten dela, eta horrek esan nahi du enpresak, jasotzen duela, legokioken diruaren ehuneko 30, ez dut ulertzen zein den benetan enpresaren helburua. Gatazka luzatzia eta nolabait kontzesioa galtzia? Eske holako gauzak gaizki pentsatzen hasi behar dugu, ez da normala. Ez da normala, eta nik uste hor udalak iruditzen zaigu egin behar duela indarra, egin behar duela bere esku dagoen guztia, nolabait, Tolosaldea S L-koak, PUS S L-koak esertzeko langileekin ikasketan hasteko. Ze problema ez da, zer eskatzen duten, zer ez duten eskatzen. Hemen elkarrizketa diputazioak eta elkarrizketa enpresak ukatu egiten dute. Ez da kasua Tolosako udalena, zorionez, eta pozten gara horregatik. Baina beste bi agenteek ukatu egiten dute elkarrizketa. Ni pixka bat argitzearren, Tolosako udalaren ardura da urbanoa, herrikoa, eta Tolosaldekoa foru aldundikoa da, horrek ez du esan nahi Tolosaldekoekin arduratuta ez gaudenik ez da ere, horrekin ere ari gara, eh? Badaezpada ere. Bale, arratsaldeon. Gurea da txakurraren asuntoarekin lotuta, bai. Orain dela hilabete bat edo ez naiz gogoratzen, nire senarrari deitu zion batek, esaten de batek, porque ez zan esan zein zan ta, ea zerbait galdu zuela, esanez, eta claro, momentu horretan, begiratzen diozu karterari, ez, a ber, dokumentazioari, eta, ez dut galdetu, ez dut galdu ezer, eta, Gus da gure txakurraren izena. Gus, Gus etxean, Gus ez dago etxean. Bueno, horrela hasi zan, asuntoa da, Gus, gure txakurra, alde egin zuela etxetik. Gure harridura izan zan. Baina, bueno, hemen zegoela, eta etortzeko lehenbailehen, bestera eraman behar zutela, nola da, bai, hori da, protektoraren gana, eta ez dakit zer, bueno, gu, Donostian ginen, ni lanean, eta lehenbailehen, bueno, atean itzan, Eta etorri ginen, txakurra hemen zegoela. Bueno, dana ez dut kontatuko. Gure harridura da, ze nolako isuna jarri diguten. 300 euro. Orduan, istripu bat izan zala, ni nahitaz, gu nahitaz, ez dugu txakurra kanpoan uzten. Txakurra beti oten da, inguruan daukagun leku bat, ez dakigu ateak baten batek iriki zula, txakurra ikusi eta buelta eman zan, egun horietan izotza galanta egin zun, ez dakit ez zala itxi, osea, guk ez dakigu, asuntoa da, gure harridura oso handia izan zala, txakurra hori. Eta, ba hori, harrituta gelditu ginen isunarekin, 300 euro. Ez dakigu, hombre, nahita ez da izan, noski. Gaina txipa zeukan, abisatu bezain pronto, gu etorri ginen, osea, izan deu txakur bat 14 urte, eta orain hau honek ditu 2 urte. Hori da, harridura. Bai, bueno, ez, Eskerrik asko. Bai, zuri etortzeagatik. Gero nahi baldin baduzu Begoñarekin egongo gera, ze alegazio epe bat ere izaten da, hor ez dakit jaso duzun edo ez, ze egoeratan daon, zergatik. Bai, horregatik, nahi baldin baduzu gero ondorenean, Bale, igual, oso ondo. Bai. Bueno, a ver, por orden. De nuevo aquí, creo que se ha perdido una oportunidad con no haber aprobado una moción. Veo que las siglas pueden más que las realidades. Nosotros sí es verdad, cuando dice Olatz, cuidado con lo que se pide, no sé lo que se pide, creo que no se ha pedido grandes cosas. Pero si el tema y la preocupación vuestra es qué va a pasar en el caso de que se publifiquen, no os preocupéis, ya pelearemos por eso, igual que estamos peleando. Ya se han publificado otros hospitales, en otras condiciones y el personal ha pasado, lo han asumido. No estamos diciendo ni ser funcionarios ni nada, pero no es esa la idea de hoy, no estamos peleando por eso. Estamos, hoy era para que alguien se sentara, para que os sentarais todos a ver qué sanidad es la que queréis, qué sanidad es la que hay, ver qué sanidad es la que hay real, real, no de papeles, real, que lo miréis, que lo veáis y en relación a eso pedir qué sanidad es la que queréis, porque creo que hay que cambiar. Pero bueno, no se ve igual, es verdad. Nosotros, como profesionales, las trabajadoras y trabajadores, no podemos no hacer bien nuestro trabajo, pero es obvio que falla algo y falla algo en esta empresa, y en esta empresa porque no se cumple el concierto y no se ha cumplido en su totalidad, no se ha cumplido nunca. De todas maneras, en ese concierto tenéis un punto 18.3, el concierto que firmó el Gobierno vasco, tiene un punto en que, sin perjuicio de la dirección del contrato, el órgano de contratación podrá designar un responsable del contrato al que corresponderá supervisar su ejecución y adoptar las decisiones y dictar las instrucciones necesarias con el fin, perdona, que no me lo sé de memoria, de asegurar la correcta realización de la prestación pactada dentro del ámbito de las facultades que aquellas le atribuyan. Es decir, que el Gobierno vasco tiene en realidad la obligación, yo creo, si existe un problema, de mirar y de que haya alguien que tiene la obligación de que haya alguien que lo mire, que lo revise. Puede que se limite a coger los papeles que se le entreguen, puede ser, pero que hay un problema y no está resuelto. Y no se resuelve con un lavado de cara, no se resuelve con que se firme el convenio de los trabajadores, porque no es esa la solución de esta empresa. No se resuelve porque vamos a tener los mismos criterios de empresa privada y de ganancias que quieren y que tienen que seguir ganando para seguir ellos enriqueciéndose. ¿Vais a dejar que sigan enriqueciéndose? a costa de la sanidad que debe impartirse. Nada más. Creo, vuelvo a ratificar que habéis perdido una oportunidad de oro. Pero nosotros vamos a seguir insistiendo. Sí, creo que no me has entendido, porque cuando dices que cuidado con lo que se pide, yo no he hecho en ningún momento ninguna afirmación de ese tipo. Lo que le he pedido que tenga cuidado con lo que se afirma, porque si ya cuestionamos la calidad actual del servicio de la Asunción, pues estamos hablando de otra cosa, pero seguramente vosotros como representantes de trabajadores del ayuntamiento también creo que habéis hecho un camino y que ya estáis hablando de otras cosas, ya no estáis hablando de cerrar un convenio sindical, sino del tipo de sanidad, ¿no? Entonces estamos hablando de otras cosas muy diferentes. El concierto, si hablas de un punto concreto del concierto, necesitaríamos más tiempo. De todas maneras, eso, pues lo que he venido diciendo durante todo el pleno con el respecto a este punto, eso le concierne a la Comisión de Sanidad del Gobierno vasco y no a este ayuntamiento. Voy enseguida, no voy a querer acaparar mucho más. Es verdad que no tenéis la competencia directa, pero es verdad que podéis influir. De hecho, tú ya nos has notificado que te reúnes y que va. Bien. Igual que Cristian, la otra vez, perdona que te tutee, la otra vez admitió que se podría realizar esa mesa de sentarse. Ahora no, pues bueno, él sabrá por qué. Pero el hecho de que tú trabajes con unas determinadas condiciones sí implica a que das un trato en determinadas condiciones, no porque lo quieras, no porque sea. Y sí podéis, desde luego, presionar para que eso se subsane. De alguna manera se tiene que subsanar. No sé cuándo, no sé en qué momento, se tiene que subsanar. Pero que sepáis que aunque nosotros firmásemos un convenio, tampoco está subsanado la materia. Nos interesa un convenio porque nos interesa trabajar en mejores condiciones, pero no todas se resuelven con ese convenio, porque volveremos a estar en las mismas condiciones dentro de X años, y no es dentro de X años, es que lo tenéis en la puerta de que se van el personal, y te digo que a día de hoy necesitaban personal para asistir. Hoy necesitaban personal que no tenían. ¿Qué pasa? ¿No os vais a preocupar de que efectivamente, pues bueno, cuando no tengamos trabajadores y seamos, pues yo qué sé, deficitarios a tope, yo lo que nos gustaría a nosotros es que pusierais remedio antes, que os implicarais, que sí podéis, que no digo que no os impliquéis, ¿vale? Pero yo creo que se puede presionar más desde un ayuntamiento, con una moción, con una aprobación, con una mesa, mirarlo. Yo creo que se puede hacer más de lo que hacéis, a todos, ¿eh? Nada más. Ez, pixkat, kalidadei berriz, ez, nik esandako hitzei buruz, ba, kalidadeko buruz, ni hortan joan, ba, guantxe, momentu hontan esaten ari zana. Osea, kalidadea, ezin dugu esan, kalidadea ematen nahi diela, horrek ez du esan nahi, ito ben guztiek gaizki ito benik. Osea, bestela beste gauz batetaz hitz egiten nahi dugu ginek, eh? Baina momentu honetan, ba, kalidadea ez da betetzen nahi. Eta gainetikan, langileak lehengon ja abisatzen ziguen. Osea, mutu zaitezte zergatiken. Hemen arazo bat dator eta Tolosak gainetiken arazoa Gipuzkoan beste ospitaleen aurren, ba, okerrago dago, zergatik mediku falta dau eta ordu, oi, atatzeienak Osakidetzak geldituko die. Eta ez etorriko klinika pribatu batea. Eta abisatzen nahi die, eta horregatik esaten nion nik, gauza hori, horrek influitziola kalidadei. Horregatik esaten nion nik kalidadekoa. Uste dut, Sí, no, me refería, le he agarrado a lo que has dicho, lo que venías diciendo tú, porque me estaba atacando Olatz con lo de la calidad. Y le venía a decir eso, que yo cuando hablo de calidad no estoy diciendo que la Asunción funciona fatal, o sea, que todo está mal. No, no estoy hablando de eso, porque si no, además estaría faltando os estaría faltando incluso a vosotras y vosotros. Pero yo me refiero a que tenemos un problema y además nos estáis avisando. Bien el TOPA, bien los trabajadores, nos estáis avisando. Hay un problema y va a venir mayor. Entonces, pues eso, y no, y bueno, pues como la competencia está en el otro lado, pues no sé, pues parece que no podemos hacer nada. Yo creo que tenemos que trasladar todo esto, unirnos y trasladar todo este problema que tenemos a donde haya que trasladar. Bai, nik hitz egingo dut, bueno, gazteleraz egingo dut, birritan ez egitearren. Creo que nos ha quedado claro que Tolosa no tiene la competencia, eso es, bueno, es un primer paso que está muy bien, ya ahora que todos lo sabemos. Perdón, igual lo que sí se puede hacer, aun sin tener competencia, creo que nadie está diciendo que se decida aquí cómo tiene que ser la sanidad de una forma unilateral y llevarla al Parlamento y deciros, oye, mira, hemos decidido esto, poneros a trabajar. Creo que nadie está diciendo eso, creo que estamos diciendo vamos a juntarnos, vamos a pensar qué se puede hacer para mejorar las condiciones del modelo que existe hoy día. Y en relación a esto, lo primero, decepción, porque sin ir más lejos, hace cosa de una semana en la radio de Tolosaldea, el concejal Cristian del PSE se mostraba a favor de esta mesa de trabajo, al igual que el portavoz del Partido Popular, que no está aquí en este momento. Entonces, parecía que había una mayoría de partidos a favor de este proceso y uno en contra, que era el PNV. Ya vemos que pesa más la muleta que la realidad de Tolosaldea. Y eso es, bueno, decepción por parte de nosotros. En cuanto a la mesa de trabajo, bueno, si PNV y PSE deciden que no quieren participar de esa mesa de trabajo, me parece legítimo. Creo que le pueden dar una vez más la espalda a Tolosa. Nosotros no vamos a hacerlo y les tendemos la mano a EH Bildu para hacer esa mesa de trabajo con los partidos colectivos y la gente que quiera. Los que no quieran, pues les abriremos la puerta, pero no vamos a estar esperando hasta que quieran, porque igual el día que quieran ya es demasiado tarde. Eso y espero que de verdad recapacitemos y nos pongamos a trabajar, porque este modelo no solo falla por la precariedad laboral, falla por otras muchas cosas. Bai, Iñigo, gauza bat bakarrik esango dizut, eh? Aizu, ez Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta bueno, Cristianek badaki eta hitz egingo du bere izenean, Eta ordezkaritza daukagun talde guztiak hemen, urtetan eta urtetan damakite hemen herrigintzan, oraintxe ia sortu berri zeaten alderdi bat da, uste dut izan dela oso ausarta esatea herritarrei bizkarra ematen diogunik. Egunero, egunero, egunero gaudenean herrigintzako lanean. Bat ez gera etorriko, hori gauza bada, guk bizkarra inorri ez diogu ematen. Ba, erantzuteko. Erantzutet edo? Bueno, yo también voy a hablar en castellano en respeto a los que no entienden euskera. Yo, en primer lugar, quería decir lo que he dicho antes en mi intervención en la moción, que yo hablaba de detalles. Yo dije que montar la mesa para recabar opiniones y trasladarlas a la Consejería de Sanidad, no para, como dijiste tú aquí, Íñigo, en la reunión, para montar, por ejemplo, una consulta popular o para tomar decisiones y trasladarlas directamente a... Lo segundo no lo dijiste tú, tú dijiste la consulta popular. Y trasladarlas a la Consejería de Sanidad. Yo eso, simplemente decir eso. Y que, como ha dicho Olatz, que yo sepa, nunca hemos dado la espalda al pueblo. O sea, si te lo parece a ti, pues bueno, pero eso es así. Trabajar mucho tiempo por el pueblo está muy bien, pero en este caso es obvio que se le está dando la espalda. Cada cual tendrá su opinión y si queremos negar la realidad, pues nada, pues podemos luego salir todos, tomar un pote, pero la realidad es esta. En cuanto a lo de la consulta popular, yo la moción, el concejal del PS la habrá leído, pero no ponía nada de consultas populares, ponía una mesa de trabajo. Es posible que en este momento el concejal del PSE estuviese hablando de lo que yo propuse, pero es una pena que no se pudiese presentar esa moción a este ayuntamiento porque parece ser que las fórmulas que se utilizaban hasta hace no mucho, habiendo presentado otras mociones desde Podemos Tolosa, ahora no se permiten. En ese sentido, simplemente comentar que también añadimos, estamos a la espera de una araudia, de una normativa que facilite la participación de colectivos y partidos ajenos al ayuntamiento, porque es negar la evidencia que Tolosa no es como era hace 4 años. Bueno. Sí. A ver, yo voy a hablar en nombre de Topa, como otras veces. Como quedó reflejada en la reunión en que estuvimos la última vez, para muchos vecinos sentimos que aquí en Tolosaldea tenemos un problema con con la Clínica de la Asunción. La reunión desde nuestro punto de vista fue interesante, pero quedó corta, quedaron bastantes cositas, muchas dudas, quedaron bastantes temas sin tocar y se dijeron unas cuantas no verdades o, como el señor Pinilla decía, con una manera un poco rara de decir las verdades. Hubo una duda que se repitió y que estuvo todo el rato por encima en toda la asamblea, en toda la reunión, y era que ante una misma realidad, teórica realidad, que es la atención sanitaria que estamos recibiendo en Tolosaldea, había dos lecturas o dos interpretaciones absolutamente distintas. Por un lado estaba la de sanidad, para la que la atención que se está dando en Tolosaldea es una de las 6 mejores que se están dando en toda la comunidad autónoma vasca, y por otro lado estaba la que de alguna forma representaban los trabajadores de la Clínica de la Asunción, los 300 trabajadores de sanidad que dicen que con esas condiciones no se puede dar una calidad, la que de alguna forma venimos diciendo topa desde hace 7 años, que no lo estamos diciendo por ideología, que no lo estamos diciendo por prisma, que dices tú, que no lo estamos diciendo por método, como decían, tenía otro nombre, por modelo. No estamos diciendo que es un tema que hay que pintarlo de rojo y en vez de amarillo porque es que nos gusta más en esto. No, es que lo estamos diciendo porque con unos ratios, porque eso es de lo que estamos hablando nosotros. Estamos hablando de que para dar una atención determinada, una atención de calidad, hacen falta unos ratios de trabajadores, hacen falta unas infraestructuras adecuadas, hacen falta unos profesionales adecuados, hacen falta, vamos, lo básico. No se puede dar una calidad de atención, Eso es lo mismo que decirnos que un SEA 600 da la misma calidad de atención que un Audi. No puede ser. Se da una calidad de atención, sí, pero de distinta calidad de atención. Estamos hablando de distintas cosas, no estamos hablando de modelos, ideologías, rojos y verdes y cosas de esas. Estamos hablando de calidad de atención. Entonces, como estaba diciendo, había dos interpretaciones absolutamente distintas de una realidad, que de alguna forma se reflejaba en la cantidad de gente que vino el día pasado a la asamblea. Esos no vinieron por, habría algunos que vinieron por ideología, pero desde luego lo que estaban intentando representar es que hay un problema en esta comarca. Un problema que tú también lo reconociste al principio, lo que pasa es que después de algún tipo de esas reuniones que haces habitualmente en Gasteiz, ya viniste como que no había problema, Pasaste de que había un problema real en varias asambleas, dicho que de alguna forma fue la razón por la que planteaste la reunión, entre otras cosas, pasaste de eso a solo hay dos quejas, solo he recibido dos quejas. Digo, joder, pues fíjate, un problema tan importante y solo dos quejas. ¿Qué cosas tan raras, qué cambio de actitudes en el tema, ¿no? Y entonces la pregunta del millón es, de esas dos interpretaciones, ¿quién es la que dice, el que dice la verdad? Que el día pasado lo dijo Cristian en la esto. ¿Quién es el que dice la verdad en las dos formas de leer la atención sanitaria en Tolosaldea? Y ante una situación así, habitualmente lo que se hace es estudiar el tema. Habitualmente lo que se hace es plantear los razonamientos que tiene cada uno. Y eso normalmente lo que se hace es se reúne a toda la gente que tiene interés sobre el tema y se trabaja el tema en una mesa de trabajo, por ejemplo. En una mesa de trabajo, por ejemplo. En una mesa de trabajo en la que se trata el tema, cada uno dice su verdad, y de alguna forma se intenta buscar una solución a esa verdad. Porque nosotros no estamos diciendo que nosotros vamos a decidir qué atención sanitaria es. Lo que estamos diciendo es que queremos conocer la verdad de esa calidad, de la calidad de atención que se está dando en Tolosaldea. Y yo lo que me pregunto es, ¿a quién le da miedo la verdad o las verdades? ¿Por qué resulta que no se puede ver y hacer esa mesa en la que no se va a tomar ninguna decisión. No le corresponde la competencia, como decís vosotros, no le corresponde algo, no nos corresponde al Ayuntamiento de Tolosa. Nosotros no estamos diciendo que se cojan las competencias, esa competencia, que decidamos nosotros. Nosotros estamos hablando de vamos a conocer cuál es realmente la verdad de la atención sanitaria que se está dando en Tolosaldea. Eso es lo que estábamos pidiendo. Y eso es a lo que estábamos dispuestos nosotros a juntarnos, a una mesa de trabajo en la que se llevasen todas las verdades de los distintos grupos y de los distintos afectados y se viese realmente cuál es la situación. Porque está claro que algo le falla a esa verdad de sanidad en la que nos dice que somos la sexta OSI mejor de la comunidad autónoma vasca, con un traumatólogo y medio en vez de los 6,5 que están trabajando en nuestras comarcas. A mí eso no me cuadra. Y si te cuadra a ti, pues entonces lo que tienes que hacer es despedir a 5 trabajadores de cada 6,5 en el ayuntamiento de Tolosa, porque es que con 1,5 se puede trabajar igual. Se da el mismo resultado. No hay ningún problema. Estamos estupendísimamente. Porque después hay que hacer los papeles, como dijo la profesional de la Clínica de la Asunción, es la técnica que utilizan los mentirosos para decir las cosas. Es muy fácil rellenar los papeles. La realidad es el problema. La realidad de atención. Esas que te paraban a ti en la calle porque vives en el pueblo y te relacionas con el pueblo y eres del pueblo, y entonces te paran en la calle y te dicen determinadas cosas que te llegaron a preocupar, pero después resulta que te está pasando la preocupación, porque es que Sanidad te ha dicho que estamos estupendísimamente atendidos. Vale. Entonces, respirando un poquito. Sí, Javi, y acelerando también, ¿eh? Bai, venga. Eso es. Pero tranquila. Porque con el tema de las competencias es un recurso habitual, esto de la falta de competencias. Nosotros no tenemos la competencia, echamos al muerto al de la competencia de arriba, porque es que nosotros no tenemos la competencia. Pero por otro lado dices, el Ayuntamiento de Tolosaldea no dará un paso atrás en que la calidad de atención que se reciba en esta comarca sea absolutamente igual que en el resto de comarcas. ¿Y cómo lo vas a hacer? Te pregunto yo. ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Cómo lo vas a defender si no es tu competencia? Corresponde a la competencia del gobierno vasco. El gobierno vasco te dirá. Y si el gobierno vasco te dice que eso es lo mejor que tienes, a pesar de que te está diciendo la información de que no es así, pues resulta que te tendrás que callar. Y entonces tendrás que ceder. Pues, entonces, ¿por qué no estás ahora de acuerdo en hacer una mesa de trabajo para juntarnos y ver cuál es la realidad? No la que te cuentan cuando te juntas con los de la OSI, que estáis muy bien, estáis estupendos, es estupendo. Cuando os damos nosotros una información, nos decís, la tenemos que contrastar porque nosotros no tenemos el tema y entonces lo vamos a consultar con la OSI. Estupendo, me parece muy bien. Y cuando os dan la información en la OSI, ¿por qué no venís donde nosotros, Javi, a contrastarla, a ver si realmente estáis diciendo la verdad? Bai, berandu da, y encima si sigues no te voy a poder contestar, porque ya te has empezado a repetir, además. Una puntualización más. Venga. Respecto a las competencias. Sí. Los ayuntamientos y los alcaldes del 94 tampoco tenían la competencia. Y salieron a la calle en una manifestación a trabajar. A pedir la concertación, sí, eso es. El alcalde de Eibar no tenía la competencia y ha conseguido un hospital para sus agudos enterito. Y resulta que no tenía la competencia tampoco, y en cambio ellos han hecho algo más que hacer de correveidile, que es lo que estás haciendo tú. O sea, lo único que al parecer hace un alcalde de 20.000 habitantes de Tolosa es transmitir la información de un lado a otro. Y entonces no tiene otra capacidad un alcalde de 20.000 habitantes para defender los intereses de sus ciudadanos, que lo único que transmitir. Pues ya lo siento. Bueno, a ver, Javi, no me voy a alargar mucho, porque nosotros esta conversación ya la hemos tenido, la seguiremos teniendo, Pero una cosa, como no voy a decir que no va a haber un problema, ahora, Javi, orain neri tokatzen zait, favorez, ¿Cómo no voy a decir que hay un problema? Con los trabajadores aquí, todos los plenos, con todas las reuniones que hemos tenido, con todo el movimiento del Topa. ¿Cómo no voy a decir que hay un problema? Normalmente no me desdigo, me puedo confundir, pero normalmente no me desdigo. Cuando recibo las quejas y cuando hay vecinos que se preocupan y vienen a donde mí, yo no tengo por qué mentir. A mí no me ha venido una marabunta de gente, seguramente porque la competencia no es municipal, porque las quejas se pueden presentar en el mismo centro hospitalario y también se pueden derivar a sanidad, seguramente. Pero yo no tengo por qué mentir. A mí me viene lo que me viene y es lo que suelo comentar. El tema de las diferentes números o estadísticas o que estabais comentando. A ver, Javi, sí hemos hecho reuniones con los responsables de la OSI, los representantes del Topa con los responsables de la OSI, y allí han salido informaciones y se han contrastado, Javi. Y tú eres médico, en eso me ganas, porque tú hablas de medicina y yo no tengo ni idea, ni de traumatología, ni de hematología, ni de... No tengo ni idea, ¿eh? Tampoco me toca, lo siento, pero eso no me toca, ¿eh? Lo que sí me toca es preocuparme como alcalde y es lo que hago. Lo que sí me toca es pedir la misma calidad que en cualquier centro hospitalario, y es lo que hago. ¿Y cómo se mide la calidad? Pues se mide por unos parámetros que establece también el Gobierno vasco. ¿Y cómo se mide la calidad de la OSI? La calidad de la OSI de Tolosaldea se ha medido con los mismos parámetros que las OSI de las demás comarcas. Y resulta que nos enfada porque dicen que la OSI de Tolosaldea es buena y nos enfadamos. Pues no lo entiendo, de verdad, Javi, no lo entiendo. Otra cosa es que me digas, es que los parámetros que utilizan para medir la OSI no son adecuados. Bueno, no sé, tú eres médico y sabes más que yo. Quizás sea eso, no lo sé. Y de verdad, no frivolices, ¿eh? Esta conversación la hemos tenido, entonces, y volver a poner encima de la mesa y plantear dudas que es que ya han sido despejadas, ¿eh? No, y vamos a terminar, de verdad, Javi, vamos a terminar. Los ratios de los trabajadores y tal. El Gobierno vasco lo que concierta es el servicio. Y quien organiza el servicio, y de ahí parte el problema, es el gerente del hospital. Y eso lo sabemos. De ahí puede partir el problema que vosotros planteáis, ¿eh? Eta nik egiten esango dizut, galdera erregutan gaude, utzi egiten dugu eta jarraituko dugu hizketan. Beste gaien inguruan norbaitek zerbait esateko badauka? Ez. Bueno, gabon denori eta eskerrik asko etortzegatik.